gure 100 gramo oliba, lau tipula agin, hemen dekogula tipula aginak, 3 gindilla, edo batzuk gutxiago dutako dabe, ze piketan dau, eta 2 ostin koilaraka da. Eta gatza beharko dugu. Orduan, pasen. Azaloreari beratal berdea kendu beharko dutzegu. Hori kenduko dutzegu sustraia, ez deko sustraia, baina lertzen duzue. Atal berde guztiak kenduko dutzegu, eta atal berde guztiak kendu eta gero bakarrik zuria itziko dugu, eta zuriari lotuta dauzen gauzak bai kenduko ditugu. Eta orain lehen esan dudan moduan, hemen deko guzan bakarrik itxa behar dugu burua, dana burua. Orduan, kendu behar dugu bai betik, hau dana bakarrik burua itxita. Behin kendu ditugula ja eta bakarrik dekogula plan burua, hola gelditu dela, oin garbituko dugu danak, sartuko dugu zuretan, eta uretik lapikora. Lapikoan godela, lapikoan botako dugu ura. Eta nago gara, nik esan dut 2 litro, baina gutxi gora bera, bete arte eta jakita gero azalorea geldituko dela dana barruan. Orduan beteko dugu apurtxu bet. Orduan hori esan bezala, ipinko dugu lapikoa irekiten, eta ja jarrita dekogu. Eta egingo duguna da garbitu, eta jarraian lapikora bota azalorea. Egin behin azalore guztia lapikoan dekogula, itziko dugu hemen 25 minutu, edo 20, jaioten gara, gero 20 minututan edo lan, sartzen dugu sardestan eta aber ondo badagoen, eta botako dugu hori bai, gatxapurtxo bat, goitik botako dugu. Zelta batzuk dutxe da, zoran. Eta hori jarriko dugu tapa, erdi estalita, ez dugu behar estalita. Eta 20 minututan bueltan dauz. Ja pasako direla 25 minutu, 25, dekogu hemen azalore guztia, eta hemen egingo duguna da platero honetara pasatu dana, eta paseo dugu hori bai, ur barik dana. Orduan nik jarriko dut hemen ura botatzeko hartuko dut azalorea holan, gero egingo dut holan, eta hemen botatu dugu ur guztia. 20 tipula aginak zatituz da dagoztela, zati behar dugu hori oso fin, gero botatzeko. Orduan, zatitzen baditugu, gero olioa botatzen dugu zataginera, olioa zataginean dauzenean botatzen ditugu eta gindilla, eta gero gairi bueltak emotean, badeko gure azalda. Onja, zalda eginda badekogu orduan. Kenduko hau, eta ja amate urotzua, eta joango gara ona botatzen, baina txukun enten botako dugu ondo, kara bakoitzan. Jarriko dut hemen, bazen honan botatzen. Azkenan dana hartu behar dugu. Orduan, hartuko duguen gelditzen dana, eta jarriko dugu ondo. Jarriko dugu,
oso. Eta osasuntzu, osake badakizue. Ja, plater honekin bukatu dugu, baina plater gehiago gure webgunean dekozuez. Orduan, animeu eta osasuntzu jateko badakizuen ora jo. Orduan, ari, osasuntzu eta gozo.